noiz eta nola sortzen da Bestekpe? Bueno, Bestekpe orain lau urte sortu zen. Bueno, Aldezarreko lau lagun elkartu ginen, ba hori, ikastolako lagun batzuk, eta batek gitarra jotzen zula, besteak bateria eta bar, eta ba hori, ba genuen talde bat sortzeko nahi edo gogo hori, ez? Eta ba hori, ba hartu eta ensaiatzen hasi ginen. Hasiera batean bakoitza etxeetan elkartzen ginen, jende desbeinan etxian, eta bueno, ba gitarra eta danbor batzuk hartuta zehose jotzen hasten ginen, hola, bertsioak eta bar. Eta gero ja pixanaka lokaletan sartzen eta ja ahonditzen joan ginen. Orduan, hasi zinatenean, ez zen dukaten kontzertuak egituko asmoa, ez? Hasi zinaten, ba, gio... Hori da, aixialdi moduan edo. Hasiera batean izan zen, ba hori, kontzeptua zen elkartu, laguntalde bat elkartu, eta ondo pasa. Beste inungo helburu zehatz edo ahondiri gabe. Zer nolako musika jotzen duzu, Galdera ona. Ez, hasiera batean hasi ginen, eska, rock, genero hietan mugitzen, ez? Azken batean, ba, bueno, guri ere bai orain bost urte garaietan eska gustatzen zitzaigun, eskalariak, hori, zesatek, zentzuten genuen, eta bar, eta ba, gustatzen zitzaigun, ze beti kontzertutara jute ginen, eta dantzatzen genuen, eta ondo pasatzen genuen. Eta ikusten genuen, giro ona sortzen zutela beti, eta guk erabaki genuen, ba, guk ondo pasatzeko, eta gure entzuleak ere bai ondo pasatzeko, ba, mundu horretan muitu gintezkela. Eta pixkanaka orain adibidez, bueno, orain urtebete diskoa, urtebetez, bostila bete edo diskoa grabatu genula, jungera genero hori pixkat eraldatzen eta gure mundura sartzen, ez? Gure bidea hartzen jungera. Eta ba, orain zaila da definitzea, baina, bueno, ba, rock, eska klasikoa, baina... Zea, beste sustrai batzuk gota ditu gortikan, eta ez da, funky gare bai, eta pixka dola zaila definitzea. Esan dezu, zuenak ez gian abestiak jotzen dituzu zuera, eta ba, ze kriterio hartzen duzu kontuan abesti bat hartzeko, eta abesti hori kontzertutan jotzeko, eta zein ez? Bueno, esan behar dut, geroz eta gutxillo jotzen ditugula besteen abestiak edo bertsionatuak diren abestiak. Baina, bueno, hasiera batean dena jotzen genituen bertsionatuak eta ze abesti aukeratzen genituen, ba batez ere, gaur egun gorigo puripurian dauden gaiak azaleratzen dituzten abestiak, ez? Ba, bai, politikoki aldarrikapen zaten dituztenak, ez guztiz politikan sartu eta baina, bai, ze bai, bai, gure izatearekin bat datu zenak, ez? Eta, gero, ba, batez ere gaiak ez, baizik eta talde, ze taldek egin dituzten, eta, bueno, guk hartu ditugu bertsioa bai metagarritikan, bai eskalariaketikan, bai eska gaur egun Euskal Herri mailan dagoen eska taldeen, ba, abestiak ez. Abesti horien letrak, ba, garrantzi asko dutela, ez? Orduan, abesti aukeratzeko garaian, ez dala gehiago, ba, melodia edo, baizik eta letrak dioena. Bai, bueno, melodia zain, ze guk azkenean jo egiten dugu eta guri ere gustatzen zaigu, ez? Melodia erakargarria izatea. Bai, batez ere letrak du garrantzia, ez? Azkenean taldeak zer mezu eta zer irudi ematen duen estenatoki gainean dagoenean publikoari. Eta bai, ba, guri gustatzen zaizkigu mezu, bueno, aldarrikapen batzuk ematea. Jendeari eta jendearekin konpartitzea eta aparte ba, gure abestitan ere bai ba, saiatzen gara denetariko gaiak egiten, ez bakarrik ba, maitasun kontua animada edo politika kontua animada, ez bakarrik hortan zehaztu baizik eta hori ez, letra guztitariko letra egiten. Esan dezu, hasieran abesti bertsonatuak edo jotzen zuen, baina bain pixkanaka zuen abestiak jotzen hasi zeatela, eta ba, nola izan da pixka taldaketari ba, beste taldeen abestia jotzetik, ba, zuen abesti propia jotzera.
Bueno, ba, lehen esan bezala denak bertsionatua ziren abestiak eta ba, erabaki genuen nolabait gure baizan gure estiloko musika eta guri gustatzen zitzaigun musika, baina letren aldetikan ba hori, ez? Falta zitzaion gure izatea, ez? Gure benetako gure letrak izatea. Eta hori ba hasieran pixkanaka hasi ginean letrak sortzen. Bai Manu, gure taldeko bajistak eta bai bueno, lagunak ere bai lagundu digute honetan. Eta bueno, ba jungera nolabait gure gaiak, guri gustatzen zaizkigun gaiak jorratzen. Eta hori ba azkenean orain disko atera genuen, sei abestirekin eta baditugu beste zazpi abesti. Eta hori hortan gabiltza, amairu abestikin gabiltza orain eta horiek ere bai garatzen eta hobetzen. Zenbatara nioko garrantzia dute albiste egiten agertzen diren berriek, zuen abestia egiterako? Bueno, ba, lehen ere aipatu dugu, ez? Gaurkotasunean oinarritzen direla gure letrak eta gure abestiak eta ba hori, ba, beti gabiltza. Ohitura, nik uste ez degula baina aipatu, baina ohitura dakagu eta dala ensaioa hasi eta bukatu ostean beti gaur egungo gaiei buruz azten gara daizketan, ez? Ba, han gauza bat pasadala, bestean beste lekuan, berrian gauza bat idazten zutela, bestean ez dakiz zer. Eta ba hori, ba hitz egiten dugu ze pasadan, ez? Eta pixkatere bai, gure artean sortzen diren elkarrizketetatikan eta gai horietatikan ere bai ateratzen direla abestiak eta letrak. Orduan, nik uste lotura edo eragin zuzena dula gaur egungo gaiak gure abesti edo letretan. Batez ere, jendeari ere hori gustatzen zaiola, ez? Gaur egun entzuten dituzten edo gaur egun entzuten diren gai horiek edo arazo horiek abestitan islatzea. Nabaritzen duzu kontzertuetan edo jendeak eskertzen duela hori adibidez ez dakit. Saiatu zer gauza, Realak partidua jolastu baldin badu, Realaren daira bazadu, Realaren himnoa abestea egun rutan. Bueno, guk ez dakagu ohitura holako ohiturarik, hori ez, momentuan improvisatzeko gure abestia jotzen ditugu eta bueno, beti ere sortzen da erlazio bat publikoarekin eta baina nik uste dut gure abesti berrietan adibidez badaude hori gai gaurkotasunean jorratzen diren gai batzuk eta jendeari gustatzen zaio, ez? Ba, momentu horietan hori goxotasun hortan letra horiek entzutea eta beraiek gurekin ere bai abestea. Zure iritzia emateko tresna bezala ikusten duzu taldea? Bai eta ez. Bai ez zergatik. Bueno, ba, uste dut gure egia osoa edo gure iritzi osoa ezin dala ezin dugu generalizatu egin behar da iritzi hori eta pixkat makillatu edo moldatu, ez? Ze, ba, bueno, bestela jendeak eluke jendeak eta guk ere ez genuke sentimendu edo goxotasun hori eukiko, ez? Eta bai zergatik? Ba, bai, azken finean guri gustatzen zaizkigun gaia direlako. Erabakitzen dugu ze musika egin eta ze letra egin eta azken finean ere bai guretzat ere bai tresna erabilgarria da musika ba gure aldarrikapen txiki horiek egiteko, ze hori guretzako musika hori oso presente dakagu eta batzuk idazten duten bezala, egunkaritan idazten duten bezala, ba guk musikaren bidez azaltzen ditugu gauza.